Horren atzeti dagona da, dana dakigun bezala, debagoiena eskualde industrializatu badala, bertan altzairuak eta metal eraldaketak ematen dira, fundizioa dauzkagu, forja dauzkagu, tratamentu ezberdinak ematen zaizkia hori, eta horrelako prozesuek izugarrizko energia pila behar dute. Orduan, hortik dator, batez ere, diferentzia egia da, gero herri jaiste balin bagea, EAeko patroia ere errepikatzen dela herri batzuetan, eta bada leku guztietan, Euskal Herriko leku guztietan errepikatzen den beste patroi bat. Hau da, industria gehi garraioa gehitze balin baditugu, ia leku guztietan konsuma 80% gorakoa da. Energia berriztagarriak pixkanaka beraien portzentaia igotzen dihoazti. Bai? Eskualdera balin badatoz, 2019-tik 2021 batera, instalatutako fotovoltaikoa 165 igo da. Ze gertatzen da, abia puntua oso txikia zala. Bai, eta gaina, 2021 batean oraindikan diru laguntzak ez ziren sartu Next Generationeko diru laguntzak, beraz ikusten nahi gea, 22tik aurrera, batez ere 23, 25 inguruan, 22an diru laguntza jaso zituzten instalazioak martxan hasiko diala, eta instalatutako potentzia biderkatu egingo dala. Bai, baina esati zuten bezala abia puntua oso txikia zen. Orduan, oraindikan eragina ez da nabarmena. Energia berriztagarrien kontsumo hori handitzea eragile ezberdinen esku dago. Eta noski, ekoizleen esku eta kontsumitzaileen esku ere bada, denen ardura da. Bai, azkenean, kontutan izan behar dugu, bakoitzak bere esparruan edo bere eremuan eman beharreko urratsak eman beharko ditugula. Bai, eta herritar bezala tokatuko zaigu, seguruna gure faktura edo gure kontsumoan eragitea, eta udalei, beste udalei edo Eusko Jaurlaritza edo beste entidade batzudi, beste mota bateko neurrik hartzea eta bideratzea. Argi izan behar duguna da, transizio energetikoa gizartearen 10% bakarrik ezin dugula egin. Denek parte hartu beharko dugu, eta denek eman beharko ditugu urratsak. Kontsumitzaileek merkatuan eragiteko aukera dute. Bai. Ezin dugu erabaki gure etxeko intxufera iritsiko dan argindarra ze teknologiarekin sortu dan, ze hori estatu mailako mixaren araberako izango da. Orduan horrek esan nahi du, niri etxe iristen zaiten argindarra, zati bat nuklearretik sortutako izango dela, beste bat berriztagarrien bitartez. Orduan, hor ikusita gero eta mix horretan berriztagarrien pixua gero eta handiagoa dela, bide honetik goazela esan daiteke. Orduan, naiz eta zuzenean eragiteko aukerek ez izan, badaukago eragiteko aukera, adibidez berriztagarri bermea duten argindarra kontratatuta. Bai Euskadi mailan eta bai Debagoiena mailan gure konsumitzen dugun energiaren zati handi bat kanpotik ekartzen dugu. 90%tik gora. Honek dakarrena da menpekotasun handia izatea. Azkenean beste batzun esku dago, bai sorkuntza hori, bai banatzea eta bai sistema guztia. Gure ustetan non sortu baino garrantzitsuagoa da ze eredu nahi dugun adostea. Bai? Ze bada nun sortu galderetako bat izango da, baina nola, ze teknologiarekin eta maila xumeagoan jarrita adostasun maila nahiko altua izaten du teilatuetan instalazio fotovoltaikoa jartzea, baina hori nola egiten dugu. Ze teilatu asko industria teilatua dira edo bizilagunen teilatu eta jarritako instalazioetaz ari gara. Orduan, hor bai beharko genuke lanketa bat ikusteko ze eredu nahiko dugu, adostu eredu hori, nolabait esateko energiaren paktu sozial berri bat beharko genuke. Eta ondoren, oraindikan aidean dauden galdera eta zalantza asko erantzuteko. Aipatu bezala, teilatuetan jarri beharren badia instalazioak proaktibo izan behar geha, ze neurri hartu behar ditugu horretarako, mendietan instalazioak bai, mendietan instalazioak ez, non daude marra gorriak, zer egiteko prest gaude azken finean,
gure energia sistema izateko, bai, eta ondoren etorriko dirateke kaldera hoien erantzunak. Baina beti ere argi izan da hori, ez dagoela soluzio perfekturik.